Naiz ta bihotza kolkoan izan, ia zer egiten degun. Naiz ta atzean askok bandera, diferenteak dauzkagun. Abertzaleak, ezkertiarrak, gaur guztiok geragun. Tiro txez hil zituzten haiek, kantu zagurtu ditzagun. Tiro txez hil zituzten kantu zu ditzagun. Gaur bildu gera ein fusilatu, zituztenak oro sarri entzunda, gertatu zena dena aztuta hobeto, ta izkutatu eginda dena mila interes tarteko. Zer gertatu zen jakin behar da gero hortik ikasteko. Zer gertatu zen jakin behar da gero hortik ikasteko. Haiek eta guk askatasunez nahiko genuke ibili. Alare gerrak bihurtu oidu gizakia animali. Haiek estaltzen dituen lurrak, hankak oiditu kiskali. Alare aipenik demorak ez du estali. Alare aien oroitzapenik demorak ez du estali. Naiz garaia ta naiz egoera, ez tegun lengo berbera. Sarri esan dugu aldatuko da, altxatzen baldin bagera. Baino altxageran aldiko berriz bota gaiturra. Den hortzen bagerolik egingo dugu aurrera. Den okatzen bagera soik ingo da aurrera. Egia da bai, behar degula alkarren gana arrima. Naizta hotxak dardara egin, guri errima zerrima. Injustiziaz betetakoa, ez alda gerraren filma. Gutxi batzuek dira errudun erioa. Gutxi batzuek dira errudun eta guztiok biktima. Hirurogeita behatzi urte alperri joan ez direnez, fusilatuak gogoratu nahi izan ditugu omenez. Ta hil zituztenak hemen ez dira sekula aztuko errez. Familikoek
ez dute aztu Euskal Herriak ere ez. Familikoek ez dute aztu Euskal Herriak ere ez. Poeta del pueblo, Josu Lertxundi. De lo mucho que yo quisiera decir, ya se ha dicho. Así que voy a resumir unos párrafos extraídos de mi convencimiento libertario. En estos tiempos de democracia política, algunos hombres malos no acudían a este acto en pro de la recuperación de la memoria histórica y a su vez siguen sin condenar tan lamentables hechos. Y hombre nacido en las laderas del monte Ulía, alzo mi voz en nombre de los... Quiera que la historia juzgue a esos hombres que en nombre de Dios y su patria destruyeron nuestra tierra y llenaron de miseria a muchas mujeres y hombres. Me sitúo en el camino emprendido con el único afán de que hechos tan lamentables no vuelvan a suceder y que nuestros hijos y aquellos que nos sucedan sepan las barbaridades cometidas por la fuerza y sin razón. Zaren hon artean, muñago birtxoak, kantatzen ditugun, bale? Venga. Besterik gabe, agurtu eta esandakoa. Mila esker, antolatu eta martxa, bale? Horrengo arte.